Kaixo danai, Ainhoa naiz, eta gaur nator pilateseko saio batekin, bai? Eta gaurko saiorako, berde? Toalla bat edo koltxoneta bat lurrian apoiatzeko, bale? Ba, besterik gabe hasingo gea. Mugitu etxean. Bale, ba, hasingo gea, jarriko ditugu hankak aldapen gerrian zabaleran, belauna pixka flexionatuta, bizkarra posizio neutruan, zorbala belarretik urrunduta, saietxak irekita, hori da. Eta hasiko gea arnasa hartzen, arnasa botatzean bezuak gorera emango ditugu, teiatura, eta arnasa hartzean, bueltatu. Arnasa botatzean bezuak gora, eta arnasa hartzean, bueltatu, gogoatu, abdominal aktibatziaz, bai? Zentru aktibatu itedeu, emango dut txingora bizkara ezureruntz, baino betire mantenduz kurbatura lumbara, bai? Hori da. Venga, beste behin eta ingo deu berdina hankapuntetan jarriz. Hori da, nasa botatzean mesua gora eta hankapuntetan jarriko bea. Eta nasa hartzean, bueltatu, venga, kontrolatu mugimendua eta aktibatu zentrua, Eman txingora bizkar ezureruntz. Eta kontrolatu mugimendu bakoitza. Hori da. Venga, azkenengoa. Oso ondo, bale? Zabalduko dugu esoa zorbaldan altuera eta bestezkoa gerrian jarriko dugu. Venga, hemendikan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean inklinatuko dugu bizkarra, aktibatu abdominala, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, eman mugimendua bizkarrezurrai, luzatu ondo, eta zorbala belarretik urrunduta, Hori da, arnasa botatzean inklinatu bizkarra, eta arnasa hartzean bueltatu, birreio. Hori da. Justo, jaso. Venga, eta bestaldea, hartu arnasa, eta arnasa botatzean inklinatu bizkarra, eta arnasa hartzean bueltatu, venga. Eman txingora bizkar ezureruntz. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo eta jetxi bezua gorputzan luzeran, zorbala belarretik urrunduta, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean bi besuak emango ditugu aurrea, zorbaldan alturaino, eta arnasa hartzean bueltatu. Arnasa botatzean besuak aurrea, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, bizkara luze, eta aktibatuta abdominala, importantia. Hori da.
Venga, beste behin. Eta ariketa hori belauna gehituko dugu. Arnasa botatzean besuak aurrea eta belauna bai. Eta arnasatzean, bueltatu. Eta jun aldatzen belaunaz, kontrolatu mugimendua. Hori da. Venga, aktibatu ondo abdominala, besuak eta belauna batean joazti. Beste behin, belaun bakoitzakin. Hori da. Oso, venga, hasierako posizioan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean zabaldu besuak, eta arnasatzean jaitsi. Sorbaldan alturano bai, bizkara luze mantentzen dugu posizio neutruan, eta abdominala aktibatu dagoatu txilgorra bizkare zure nintzena batia, eta sorbalda belaritik urrundu da. Bota arnasa zabaldu besuak, eta arnasatzean jaitsi. Beste behin. Eta gehituko dugu hanka bat lateralean, arnasa botatzean zabaldu besuak eta hanka lateralean, eta arnasatzean bueltatu eta jun aldatzen hankaz. Venga, bizkara luze eta kontrolatu mugimendua. Venga, importantia da, abdominaletatik kontrolatzen dugu, aktibatu ondo. Eta bizkara inklinatu gabe alde batean da. Venga, azken alde bakoitzen. Ondo. Eta horreniko ditugu azkeniko bi ariketak, elkartu bai, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean emango dugu besuak aurrea, belauna, eta zabalduko dugu, eta arnasatzean itxi, eta bueltatu, eta beste hanka, bota arnasa aurrea, eta zabaldu, eta arnasatzean itxi, eta bueltatu hori da. Venga, kontrolatzen mugimendua, aktibatu abdominala, hori da. Presi gabe, Oso ondo. Venga, bizkarra luze, inklinatu gabe bizkarra. Azken alde bakoitzen. Oso ondo. Zabalduko ditugu pixka bat lehiok. Hankak bai, bizkarra luze, posizio neutruan, sorbaldak relajatuta. Hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean besuak aurrea eta sentadilleen gode, eta arnasatzean bueltatu. Mantendu bizkarra luze, begirada aurrea dira, eta sartu txilgorra barruaka, Venga, sorbaldak belaritik urrututa. Hori da. Bakoitzak alunean jaiztea, Pixka jaizteakin nahikoa da. Hori da.
azkeneko aldiz. Oso ondo ekipo. Bale, hemendikan bera jongo gara, bai? Vertebra kontrolatzen mugimendua. Venga, hartuko dugu arnasa. Eta arnasa botatzea jongo gara geizten vertebra, burua, dorsalak, lumara borobildu ondo bizkarra. Sartu burua, relajatu sorbaldak. Mantenduko dugu beran arnasa hartzen. Eta arnasa botatzean, vertebra, gora. Eman mugimendua bizkarrezurak. Eta bueltatu bizkarrezurak posizio neutroa. Relajatu sorbaldak, Venga, hartu arnasa. Eta arnasa botatzen, vertebra. Jaitsi borobildu ondo bizkarra. Sorbaldak relajatuz. Venga, eta mantendu belaunak pixka flexionatuta, Mantendu beran arnasa hartzen. Eta arnasa botatzen, vertebra. Luzatu gora. Oso ondo. Bueltatu bizkarrezurak posizio neutroa. Hartu arnasa. Eta arnasa botatzen, jaitsi vertebra. Borobildu ondo, soltatu sorbaldak, hartu arnasa beran, eta arnasa botatzen, vertebra, gora. Azkena beran gelditzen gara, bai? Hartu arnasa, eta arnasa botatzen, vertebra, jaitsi. Hori da, eta hemendikan flexionatuko ditugu belaunak, eta apoiatuko ditugu eskuak eta belaunak lurria, bai? Eta jarriko gara lateralian, lau hanketan. Eskuak sorbaldan altu beran, belaunak berrian zabaleran, eta bizkarra posizio neutroan. Hemendikan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, baskulatuko dugu berrizan, eta arnasa hartzean bueltatuko da. Bakarrikan lumbarra, bai? Arnasa botatzean kenduko da lumbarra, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, bizkarra, posizio neutroan. Elkarri begira, posizio berdinean, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean flexionatuko ditugu kalonduak eta beheraka jongo gara, bai? Bizkar guztia ondo luzatuko dugu, zabaldu ondo saietxak, eta apoiatuko petalorrian. Eta arnasa hartzian, jungo gara luzatzen besuak, eta bizkar guztia borobiltzen zartu ondo burua, eta borobildu bizkarra. Arnasa botatzean flexionatu kalonduak eta luzatu bizkarra eta jaitsi bera. Venga, iretu ondo saietxak. Eta arnasa hartzean jungora eta borobiltzen. Venga, eman mugimendua bizkarrezur guztia. Bota arnasa bera, luzatu bizkarra. Eta arnasa hartzean borobildu bizkarra eta luzatu bizkarra. Azkeneko aldiz. Oso eta arnasa botatzean bueltatu bizkarra posizio neutroa, eta eskuko bidatzak aurrea bera jarriko ditugu. Eta hori da, relajatu sorbaldak, hartuko dugu arnasa hemen, eta arnasa botatzean zabalduko dugu besuak, eta goran emango dugu
azken alde bakoitzen. Oso ondo, bueltatu. Venga, posizio berdinean, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzen luzatu hanka bat, ikurrian harturaino, eta arnasa hartzian, bueltatu eta aldatzen hankaz. Venga, aktibatu ondaude finalaren, zorbaldak relajatuta, eta bizkara posizio neurtuan. Eta gehituko nio kontrako bezua aurrea, arnasa botatzean luzatu kontrako bezua eta hanka, eta arnasa hartzian apoiatu eta jun aldatzen. Venga, kontrolatu mugimendua, mantendu 2 segundu orekan, eta ezaztu txigora bizkarre zurerun zera matia. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to Venga, azkena besoetan kabakoitzakin. cool down, run out. I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's Vale, oso ondo. Venga, luzatu bizkarra besoak aurrea, relajatu zorbaldak, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken. Vale, oso ondo. Vale, hemendikan ahos bera izango bea. Bai, jarriko dugu. Esku bat bestia gainean eta kopeta apoiatuta eskuan gainean. Zorbalda relajatuta. Hartuko dugu arnasa. Eta arnasa botatzean. Altxako dugu kopeta eskutikan pixka bat. Eta arnasa hartzean. Apoiatu. Bota arnasa altza kopeta. Eta arnasa hartzean. Bueltatu. Pixka bat altxatzeakin. Nahikoa da, Eta begira da, eskuai behira dihoa denbora guzti. Venga, azken aldiz. Oso ondo, geldituko gako eta apoiatuta. Hartuko dugu arnasa. Eta arnasa botatzean alta hanka bat, pixka bat gora. Eta arnasa hartzean bueltatu. Arnasa botatzean beste hanka. Eta arnasa hartzean bueltatu. Pixka bat altxatzeakin nahikoa da eta mantendu ondo luzatuta hanka, flexionatu gabe. Venga, azkenak bakoitzakin. Eta juntatuko ditugu bi ariketak. Arnasa botatzean hanka bat gora eta kopeta ere bai pixka bat altxengo deu. Eta arnasa hartzean bueltatu. Bota arnasa beste hanka. Eta arnasa hartzean bueltatu.
Honekin. Ondo, bale, hartuko deu eskuakin alde berdineko hanka, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean emango deu taloia ipurdia, gertuatu aldezuen gehiena, luzatu ondo, eta arnasa hartzian, urrundu. Arnasa botatzean gerturatu taloia ipurdia, eta arnasa hartzian, urrundu, venga, luzatu ondo, azkenengo aldiz, ondo soldatu, venga, eta beste aldia, arnasa botatzean gerturatu taloia ipurdia, eta arnasa hartzian relajatu. Venga, azkenengo aldiz, ondo, soldatu, bale, eta pixkanaka, jarriko gea agos gora, bai? Ondo, ekipo? Venga, jarriko ditugu belauna berrian zabaleran, bizkara posizio neutruan, bezua gorputzan luzera, sorbaldak belarritik urrunduta, venga, hori da. Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, belaun bat emango dugu berrogeita graduta, eta arnasa hartzian, bueltatu, bot arnasa beste belauna, hartu arnasa eta bueltatu, goatu abdominal aktibatziaz, eta mantendu kurbatura lumbarra, borobildu albizkara. Eta behituko den kontrako esioa gora, arnasa botatzean gora kontrako esioa da belauna, eta arnasa hartzian bueltatu eta punardatzen. Hori da. Mantendu kurbatura lumbarra, venga, hartuko dugu arnasa hemen, eta arnasa botatzean baskulatuko dugu pelbiza, eta vertebra gora jongo gea, mantenduko dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, vertebra, jetxi kontrolatu mugimendua, eta bueltatu bizkarrezuran posizio neutroa, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen baskulatu pelbiza, eta vertebra, gora, mantendu arnasa hartzen, ikudeia gora, eta arnasa botatzen, vertebra, jetxi golpea ez, kontrolatu. Eta bueltatu bizkarrezuran posizio neutroa, ondo eta serie. Sorbaldak mantendu relajatuta.
posizio neutruan eta txingorra bizkarre zure luntzera mante dugu, Venga, eta azkena gelditzera bezua goran, hori da. Hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean zabaldu bezua, eta arnasa hartzean bueltatu, hori da. Aktibatu abdominala bezuak zabaltzean, mantentze dugu kurbatu da lumbarra, eta ariketa hori metuko jo, bezuak zabaltzean aldakate bai ireki ditugu. Hori da. Arnasa botatzean zabaldu bezuak eta aldakak, eta arnasa hartzean itxi. Goatu abdominala aktibatzea zer. Venga, azkena. Oso ondo bueltatu. Hartu arnasa. Eta arnasa botatzean besuak hartzea. Bizkar arkeatu gabe. Eta arnasa hartzean bueltatu. Mantendu kurbatura lumbarra, eta hortako abdominala ondo aktibatu berdezu, Bezuak atzera batean, hanka bat aurrea luzatuko dugu. Hori da. Eta juna aldatzen hankaz. Venga, eta aktibatu abdominala, luzatu ondo. Venga, azken hanka bakoitzakin. Oso ondo. Vale, jarriko ditugu eskuak buruan atzean, elkar gurutzatuta, ukal ondoko ondo irekita, belaunak gerrian zabaleran eta bizkarra posizio neutruan, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean abdominal txikia duko dugu, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, pixka tatxatzeakin nahikoa da, Bota arnasa abdominala egiten, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, hori da. Beste behin, eta ingo du berdina alde batea eta bestea, arnasa botatzean abdomina txiki bat, eta botatuko dugu bizkarra, eta arnasa hartzean bueltatu. Eman ukolondua kontrako belaunea. Hori da. Venga, pixka bat altxatzeakin nahikoa da, Forza gabe asko. Mantendu alde zuen zabalen aukalonduak, eta zorbaldak jatuta. Hori da. Venga, azken alde bakoitzen. Oso ondo soltatu eskuak, venga, eman belauna bularreta eta rekuperatu.
Bale, oso ondo, hemendik hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean irekiko ditugu aldakak, eta arnasa hartzean itxi. Venga, zabaldu aldezuen gehiena. Apoiatu hanka bat urrian, alduko dugu ezkutik belaunan antzikaletik, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean erakutzi taloia gora, eta arnasa hartzean relajatu. Arnasa botatzean erakutzi taloia gora, eta arnasa hartzean moritatu. Luzatu ondo, hankak, bezuak atzeak, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean dira eskuko bihatzetatik eta hanketatik kanpo aldean, luzatu maia, eta arnasa hartzean, relajatu, arnasa botatzean luzatu, dira kanpoak da, eta arnasa hartzean relajatu. Azkeneko aldiz, oso ondo pixkanaka jaso besoak eta belaunak. Hemendik impulso batekin, lasai egin behar, oso ondo, buru alde batean, jetxiko krako zorbaldea. Bale, bueltatu. Oso ondo ekipo, gaurko zauzan dana, espero gustatu daizuela eta beste bat arte. Agur!